Egunon guztioi ongi etorriak prentzaurreko honetara. Muy buenos días. Vamos a dar comienzo a la Egunon. Primera de la hasiera emango diogu goizeko lehen prentzaurreko honi. Sail ofizialeko filman da eta koprodukzio bat Argentina, Brasil, Polonia eta Frantziaren arteko ez zuzen ere. Familia modu, familia mota batu izena eta orkesteko zuzendaria daukago bertan, Diego Lerman, Bárbara Leni, Claudio Tolkaritz eta Daniel Araoz antzesleak, argazki zuzendaria, gidoilaria eta azkenik Nicolás Abruk ekoizlea. Hasi ingo gara, zuen galderak hartzen. Hola, bueno, no sé bien cómo es. Arranco yo. Hasta aquí no la ascenda, ¿no? Hasta aquí ni casi ver duda, ni dos sue casi ver dos suen. Buenos días. Egunon, vi caldera Nazcat. Taldeki batentzat edo norentzat hasteko egoera legalari buruz galdetu nahi nuen, auzi honen inguruan, haurdunaldi subrogatua, hemen legeriak utxune asko ditu oraindik, badirudi Argentinan egoera, bueno, are gogorragoa dela, ez da, badirudi delitua dela. Eta bigarren galdera soinu bandari buruz, jakin nahi nuke jatorrizko musika den ala ez, zoragarria iruditu baitzait. Eskerrik asko, nik erantzuko dizut. Soinu banda jatorrizkoa da, Jose Villalobos espainolak egin du, eta bi baldiren gai bat ere badago, pikolo. Jatorrizkoa da berriz gainerako guztia, Jose Villalobos andaluzarena. Gaiari dagokionez, auziari dagokionez, filma ez da inbeste subrogazioan zentratzen, gaia gehiago da adopzio alokairu irudi horri buruzkoa, horre utxune haundia dago estatuaren legearen aldetik, eta horregatik sortzen dira adopzioaren inguruan inbeste gauza, ez da? Adopzio sistema ez du funtzionatzen, adopzio zio eskatzen duten bikoten zat, aurrak berriz umez urtegian daude eta zituzte hartzen, abortu Argentinan legezkanpokoa da, eta hori ere azpimarratu behar da, ze beste zenbait herrialdetan hori ez da ala. Ikerketatik abiatuta eta zenbait jenderekin hitz egin ondoren ikusi nuen gidoi baterako gaia proposa zela, egokia zela, Maria Meirarekin batera lan egin genuen gidoi horretan. Lo que a mí me interesaba era niri interesatzen zitzaidan zen moral, alde morala, ez da? Malena pertsonaiaren ikuspegitik moral soziala nola sortzen da, nola eraikitzen da, ambibiolentzia guztiekin, ambigutasun guztiekin. Egun non zorionak talde osoari eta batez ere Barbarari, harrituta uzten gaituzu egiten duzun goza bakoitzarekin. Zuri galdetu nahi dizut, jakin nahi nuke nola prestatzen duzun zure burua aktorezaren aldetik hau bezain gogorra den pertsonaia batentzat eta baita emakume moduan ere. Nik ez ditut alde handiak egiten emakume aktore, gauza antzekoa dira, ezta? Eskerrik asko. Proiektu honetan sartzeko margen gutxi izan nuen, filmak eta hasi aurretik hilabete lehenago edo lotu genituen gauzak, adostu genituen gauzak eta aste bete geroago egazkin batean nengoen, ikusi duzuen bezala pertsonaia oso komplexu batean lan egiteko preste. Lehen aldia zen Argentinan lan egingo nuena, zuzendaria enun pertsonalki ezautzen haren filmak bai,
eta nola ez malena bezalako pertsonaia bat egin beharra neukan, bidaia oso komplexua egiten du emakume horrek, eta aktorena izen aldetik ba, lan gogorra zen, ez da, beraz murgilketa prozesu bat egon zan, laburra baina oso intentsua, oso trinkoa. Esan duen bezala, digo esan duen bezala, ikerketa lan handia egin zuen, orduan elkarrizketa asko bideratu zizkidan, Malenak bizitako, antzeko zerba bizitako jendearekin bat egiteko modua izan nuen, Argentinako eskualde horretan gainera, ikusten den eskualde horretan, coach bat ere izan nuen, Ailora Bertz, arekin lan egin nuen esan bezala, eta bueno, lan handi egin genuen, gorputza eman nahi izan genion hasiera-hasieratik pertsonaiari, denbora asko ez genuen izan, Diego, Dani, Claudiorekin entzaiok egin genituen. Bueno, hay otra parte como de preparación. Ta, gero badago beste lan bat, ez? Beste parte bat hor prestaketaren, hor bere burua prestatzearena, ulertzeko emakume honen energia, ez? Nahiko lausoa baitzan. Diego asko insistitzen zian ez forma kontzeptuan etzedila antzeste kontrolatua, ez? Hasieran nuen oso ondo ulertzen, ez? Emakume hori badirudi nora baita biatu dela, baina horra iritza horretik aldatu egiten du, ez? Eta berak izitu bezala, ba, ez forma hori xo ezan kontzeptua horretan lan egin behar izan nuen. Emakume naizen aldetik, gauza batzuk gauzitan jartzera eraman ninduen, ba, adibidez nik ama izateko dudan desi horri buruz, ez? Azken batean film bakoitzean mundu jakin batean sartzen zara. Eta zure realitatera eramaten duzu. Baina, bueno, hausnarketa biek ni gordeko ditut. Sí, buenos días, esta pregunta es para Daniel. Daniel, igaldetu nahi nioke. Nola landu zenuen alderdi siniestroaren alderdi hori? Buenos días a todos. Egunon guztioi. Trabajamos con Diego... Diegorekin lan egin genuen, pertsonaia montatzen joan ginean, eraikitzen joan ginean. De alguna manera, la realidad que... Errealitatera hurbiltzen saiatu ginen, Diego ikusten zuen errealitate horretara. Por el otro lado, esa figura del médico que de alguna manera... Medikoaren figura hori, salako batean epaile ere bihurtzen dena, erabakiak hartzeko aukera daukana, baina beste alderdi bat erakargarriagoa, karismatikagoa ere bat zeukan, ezta? Eta hori gertatu hori da errealitatean ere. Beraz, kontraesan hori, kontraesan kortasun hori landu behar izan genuen, nik uste dute hori filmean islatzean lortu dugula, uste dut. Diego Lerman ha puesto Diego Lermanek begia jarri du ez moralaren gainean eraikitzeko, ez dago moralitaterik, ez behintzat egituratuta dagoen moralitate bat, ez hau ondo dago, hau gaizki dago esaten duena, baizik eta modu poetiko batean gertatzen den hori erakusten saiatzen da. Zinemaren poesiaren artea erabili daiteke realitatea eta alde politikoa aldatzeko. Horrengo galdera, mesedez? Bueno, yo generalmente cuando hablo... Nik hitz egiten dudanean... Bai, bukatu egiten da, ez da? Beste inok ez du hitz egin egizaten, bai. Norbait ausartuko da? Esta es una pregunta para... Barbara Leni galdetu nahi nioke, zure erantzunaren arira, esan dezu konplexua direla pertsonaia guztiak. Ados zaude behar bada konplexutasun horrek eragiten diola zure pertsonaiari, ze badirudi oso erabaki konplexuak hartzera eraman dutela dirudi, baina badirudi bere erabakiaren ondorioak berak baino gehiago beste batzuk ordaindu behar izaten dituztela, ezta? Bai, ziurrenik ala da, etxita dago, desesperatuta dago, Malena.
complicado y delicado. Oso momentu, oso une delikatuan dago, ez da hor bat irudi aurrera egin nahi duela, baina lako batean ja ezin du gehiago. La única manera que tiene de seguir viva, me parece, bizirik jarraitzeko duen modu bakarra da borroka hori egitea eta aur bat lortzea. Aur bat galdu berri du eta emakume askok esaten ziguten hori aur bat galtzen duzunean hil egin nahi duzu. Eta, bueno, hortik abiatzen gara, ez da, Malena, Buenos Airesetik ateratzen da, Buenos Airesetik alde egiten du, askorik pentsatu gabe, eta filmean zehar ez du otzotzean entzuten, bere bikotek ideak esaten dibuen, zertan ari zara. Horregatik erraza zirudien zerbait, maitasun bilabiatu zen, bidai hori, gaizki ateratzen dira gauzak, bera bakarrik ez, baita inguruko guztiak ere, eta torpezia maila bat badago Malenaren gan bizitzarekiko, baina hor berak nahi duena da ba maite nahi duen pertsona bada eta noraino heldu daiteken ikusten dugu. Nik uste dute gelditzeko duen modu bakarra da ondoa jotzen duenean. Nik filma bukatzen da ezagutzen ez dugun edo ziburrez gauden puntu batean, baina espero dezagun berarentzako bizitza hobe baten hasiera izan daitekela. Buenos días, pregunta para Diego. Egunon, Diegori. Una especie de familia jarri diozu izena filmari, baina familia ia ez da geri, ez erabat desegituratuta dago. Zergatik aukeratu zenuten, bai, izenburuak beti polemikoak dira, asko kostatzen zait niri izenburu bat aukeratzea. Baina egia esan, hau lehena izan zen, lehenbiziko izan zen, ez dakit erabateko desegituratzea dagoen, ikuste dute, badagoela zerbait familia bat egituratzearen atzitik ibentzarekin, ez da? Refugiado zen kontrakoa egin nahi nuen, han bai, erabateko desegituratzea gertatzen zanan, genero indarkeria zela. Eta hemen berriz, adopzio bat zegoen, beraz, familia bat eraikitzea zen helburua, eta ikusten da hor zen nolako oztopo sortzen diren legearen aldetik. Hor, Malenaren gan ikusten dugu nola etengabe aztertzen dituen mugak, ez? Mugoiek pasaditzaken ala ez, justifikatuta ote zeuden bere helburua lortzeko, eta zegartatzen zen hor bidean. Gero, une jakin batean, ama papera hartzen du, Malenak, eta haurtxoa benetako amari ematen dio, eta horre, esango nuke, esan aia nahiko zabalan dela. Alegia, alde batetik, eta lehen aldiz, ama paperean jartzen da lehen aldiz, eta bestalde uko egiten dio paper horri, umetxo hori eskaintzen dio, ematen dio jada dolua, eginda zeukan emakume bati. Hor, klase soziale buruzko hausnarketa bat ere badago, ez da nola bat egiten duten Barbara Xaninaren arteko pertsonaietan. Pensatzen nun, izenburu hori, bueno, behin-behinekoa zela eta aldatuko nuela, baina aurrera egin ala enun ikusten izenburu oberik. Eta azkenean, erabaki nuen familia gizartea egituratzeko modu baten aldetikan alegin hori adierazten zuela filmak, eta azken batean hori nahi zuen Malenak, ez da nola baiteko familia bat sortu nahi zuen, ez hainbeste instituzio gisa baizik eta gehiago leku jakin baten moduan, ez da maitasun loturak sortzen dituena, dogon kortzen dituena. Zorionak filmaren gatik, espero dezagun ez da bai da sustatzea. Neri iruditun zait gizonak direla erabakitzen dutenak.
berez emakumeak protagonista direnak, Malena, gizonari bihali behar dion, horre zenitarteko bat dago Marzenaren ondoan. Ez dakit hori nahi eta egindako zerbait da, analegia emakumea protagonista, baina ez ardura dutenak azkenean. Bueno, nik uste dut emakumen esku badagoela hor egiten dena, baina botere ekonomikoa edo politikoa da gehiago azkenean indar handiena daukana, ez? Islatzen den mikrogizarte horretan. Baina esango nuke filmak adierazten duena da, inzuzen ere, boterearen periferia, kanpoko aldea. Casi al costado de esa centralidad. Ikuste dute zentraltasun horretatik kanpo gelditzen dan hori interesatzen zaigu. Gizonak hor ikusten ditugu eta gure gizarteetan ba alde hori ez dago modu egokian bideratua. Hurrengo galdera mesedez. Kaixo. Preguntarte, Diego, y también a... Diego, zuri galdetura irizuke eta baita Mariari ere. Bueno, una vez que hemos terminado de ver la película... Filma bukatu ondaren ulertzen dugu aurra dagoela egon behar duen eskuetan edo besuetan. Ez da, zirkuluan eko komplexua da, eta horre... barroa sufritzen du gehien. Baina ez dakit hor mezu bat txertatu nahi izan duzue. Naiz eta Kostas doktoreak ez diben, uste dute azkenean aurrak bere amarekin egon behar duela, eta hori adirazina izan duzuela? Me parece que eso es parte de la apuesta de la película. Uste dut hori filmaren apostuaren parte dela. Del guión y de la película en... que es que cada uno idoiaren parte eta filmaren parte, alegia, ikusle bakoitzak hartu behar ditu erabaki horiek, filmak ez du behintzat kontzienteki erantzun bat ematen saiatzen, ez dago mezurik, ez da horrek horrela behar duela esaten, baizik eta hori da hemen gertatzen dena eta Malenaren ibilbidearen parte bat da. Baina postua da ikuslea leku horretan jartzea, ez, behar badan Malenaren lekuan jartzea edo Claudiorenean, Danielenean ere bai, alegia ondo dago, ala ez dago ondo berak egiten duen hori. Finalmente ponerse en un lugar... Azkenean, nonbait kokatzeko eskatzen zaio ikusleari erabakitzeko zer egingo lukeen gutako bakoitzak, eta moralaren auzira itzuli nahi dut, hori eraik kuntza soziala da, eta egoera komplexuetan ez dago erantzun errazik edo redukzionistarik, askoz lasaiagoa litzateke, lasaigarriagoa litzateke pertsonaia on bat eta txar bat egotea, ez, eta erraz azaldu litzatea gauzak. Ze orduan guk ez genuke parte hartu beharko, kanpoan geratuko ginateke, aldiz film honetan kontatzen diren historio zer egiten dute adierazi gauzak diruditenak baino askoz komplexuagoak direla, gauza askoren ondorio direla, bintzat hori zen asmoa. Diego, kesan dako eraitzuliko naiz. Historio hau partikularra da, zehatza da. Naizetan gero, historia guztiek daukate alde unibertsalago bat, arketipikoago bat. Alegia, aurra itzultze horrek zer ikusia dauka Malenaren pertsonaiarekin, berak uste du hori dagoela ondo. Baina interesgarria dena bukaeran behintzat, da hori ambiguo gelditzen dela baitare, ama egoera prekario batean dago, ez du aurra besoak zabalik hartzen. Bere garaian erabaki txigarria, txitua hartu zuen. Horregatik nik uste dute gune tragiko batera iristen garela. Ez dagoela irten bidirik.
aurra amarekin geratzen da, baina kasu zehatz honetan ama horrek ezin du euki, egoera konplexu batean dago eta horregatik erabaki du ematea. Horregatik bukaeran konplexu dutasun hori nabarmen ageri da. Malenak bai sentitzen du aurrarentzat hori dela honena, baina bueno, ez dakigu hori ala den. Honena hori da, nik uste dut filmak uzten duen galdera hori dela. De las tragedias griegas, ¿no? Tragedia grekoetan ikusten den gauza bere ikusten da, modu kontzeptualagoan, behar bada. Hor badago ideia bat, adegia pertsonaiak zeren ondorio dira, ba, beraien testu inguruen ondorioa dira, aukerak batzuk egiten dituzte modua daukaten neurrian, baino ez da horrelako plan siniestro bat. Galdera gehiagorik ez badago. Okay, pues muchísimas gracias. Hor bukatuko dugu. Mil esker denoi, suerte on. Gracias.